Kaixo lagunak, egun hauetan etxean geratu behar gara. Eta denbora arinago pasatzeko, ni, Mirikik eta Julenek ipuin batzuk kontatuko dizkizuegu. Espero dugu pilo bat gozatzea eta gurekin batera jolastea. Musu bat! Kaixo lagunak, gaur goikoak eta bekoak ipuina ekarri dizuet. Paloma Valdivia da idazlea eta Pamiela Etxea argitaletxea. Goikoak eta bekoak nortzuk diren ezagutu nahi duzue. Munduan, bi biztanle mota daude. Goikoak eta bekoak. Goikoak, bekoak bezala bizi dira, eta bekoak, goikoak bezala, baina alderantziz. Goikoek uste dute, bekoak ezberdinak direla. Eta bekoek uste dute, goikoak ezberdinak direla. Baina, denak berdinak dira, ezberdintasun txiki batzuekin. Goikoak bainu jantzian ibiltzen direnean, bekoek euritakoa erabili behar dute. Alde batetik, udaberrira sartzen denean, udazkenak bultza egiten du beste aldetik. Goian, erein garaia da, eta behean, usta garaia da. Goikoak, jaitzi egiten dira, eta bekoak igo egiten dira. Denek, egan egiten dutela amestu egin dute inoiz. Baina, nor dira goikoak eta bekoak? Noizean behin, alderantziz begiratu dezakezu. Noizean behin, alderantziz begiratu dezakezu. Eta alabazan edo esbazan, zar dadila kalabazan, eta atera dadila Aiaraldeko plazetan. Musu bat!